Aitzareko jela! Eugeni, bazen garaia! Bolin, zer geratzeko eta ezin, zer azkenean bai. Hilabeteak igual. Hilabeteak? Nik uste igual ditu hilabetea da izan? Azkenean lortu dugu. Azkenean? Eta ilusia egiten dute segia esaten baizu. Zer ondo. Zenik txipetatuk ikustezen. Bai, baina zemak dute euskazua? Nirikui 21. Bai! Josu, zuk ikusiko zenun, nire lehen da biziko lan egual. Nik ezagutu nuz gutxitazu bidea Isabela. Bai, nire lehen da biziko lan izan. Osea, que benetan, nik jakinez, baina nire lehen da biziko lan ikustezu. Nik gutxitazu bidea gure amagute dituak. Amagute? No entendía mi jota. Claro, no, Bueno, ustedes celos y gustea una tu cabeza. Claro. Ikusi bat dira, bai, lortu gauzak? Seguros, gutxitas zumela Isabela. Jo, galdera eharra indiazu. Zen, nire lehen da biziko lan izateko, nahiko agobiatuta ibili nintzen. Zenbakizu zakartatu zen, nik taen egin nuen ikasketa egin nituen taen, eta etorri ziren kurtso bukaerako muestrara, etorri ziren bai Fernando Bernuez eta bai Mireia Gabilondo. Eta jetxi bezain pronto estenatokitik, santziaten, aintzane, zurekin kontatu nahi dugu, putxira zubide Isabel egiteko. Kau, imaginatu nire zentxatzen. Emozioa, ilusioa, kriston grinoa, barrutik sartza zitzaien. Eta, karo, lehen da biziko lana, hogeita bat urte nituen, babitxu zuen dauzkazuna, baina hogeita bat urtekin baten, Asier Ormaza, Lierni Fresnedo, Maite Arrese, Alkain, haundi guzti horiekin, venga, lanea! Eta karo, ni kikilduta, amen nituen. Baina oso esperientzia polita izan zen, egia esan, gogorra, beroa egiten zuen, niretzat oso gogorra izan zen, da biziko lan esarako, baina oso gustura egon nintzen. Eta papel polita. Oso polita, Jone esan, ez zinaztu. Bai. Haze irrintzia botan nuen. Lotxez, ez dakizu zen lotxa pasan nuen irrintzi hori botatzen. Baina, gogo hartzen nahi, azako, ez zena horta, euskalpegiak zemuneta, eta aparitza beti itzak, beste gauzara uletu zenuen, eta irrintzia! Baina hau, zeu, maitea beste. Egia da, Maite Arrese zegoen irakasle bezala. Bai. Gutxita zubila izanen oso esperientzia hori. Polita, bai. Nibakizu, ze gustatu zuzelan gehien zure papeletik. Venga, bota ez. Beti zemundela, baina hori jabe dezuz, beti flipatzen. Bai, egia da. Baina ez dakit, Jon esan flipatzen zuen eta Itzan esan flipatzen zuen. Hor tartien, badao. Goenkalen ere, ibilitako da. Goenkalen, bai, Balbenmendin ere. Balbenmendin, oso papel polita Balbenmendiko. Eta oso ondo pasa nuen, eta niretzat da oso esposuko esperientzia polita izan zen. Que dira más triste, más triste egia da, ez dutan neuka. Miguelino Kikoes, Martín, Bolin, baina ze, nire kurrikulum guztia da, ni baino gehiagoz goratzen zera. Bueno, nola desente direnez, aukeratu bat, aukeratzea batik, zaigatik zaila dela,
aukeratu behar eta kontatu nahi dezuna. Bale, nik kontatuko dizut, nik kariño handia diot Balbemendin pasatako etapari. Naiz eta 2 temporada bakarrik izan ziren, ni oso gustora egon nintzen. Estres handiko lana izan zen, 3 hilabetekoa, udaran, eta dena azkar-azkar-azkarrin behar, baina egia da asko ikasi nuela. Pila bat ikasi nuen. Osea, bideoko batzea, udara batean. Bai, dana grabatzen zen, ez, 2 denboraldian, 2 udaretan. Bai. Denboraldi bakarra, edo, denboraldi, denboraldia udara batian, aurrengoa bestian. Eta oso esperientzia polita izan zen, alde batetik, eksteriore edo kanpoko eszena guztiak artikutzan izaten zirelako. Eta artikutza da zoragarria. Naturaz beteta. Eta, bueno, bera riskoak baitu zen, gauan grabatu behar genunean, kotxeak ingora eta bera hor. Hortxe egin biltzen, bai, oino oso ondo, gero gaina oso profesionala handia zeuden, bai Kandi Duranga, Clara Badiola, Orin Maritorena, Edurne Azuara, Asier Hernández, Desandonegi, Alberto Berzal, asko, jende asko zeon, eta oso gustora egon ginen, oso esperientzia polita izan zen. Estaba esan behar duzu. Bueno, ze beldura bateaz, bota. Guaindala, hilabete ikusteko nintzen, babamene zabatu pasatu zutela, gutxilatu bila izaba bezala, osea, babaraian Etzen mulertu. ikusten gaia tutuko bezala, eta engantzatu behar. Engantzatu zinen? Ba, nik ez dut ikusi berriro, baina egia esan, gogoa, ekuko nuke berrez ikusteko. Ba, nuke diruko ikusi. Bai, hori izan zen episodiko bat, Mi querido Klikowskin, eta personaje oso berezia izan zen, gaina oso gauza arraro harrakatu zen hortan, zen meditu ziaten, testua pasatziaten, ez dakit ziaten esan zertazi joan. Karo, nire iritsi, eta prostituta nahi da, nuen. Karo, nire bat nila prostituta. Bai, prostituta nahi da zuta. Bale. Venga, Humphrey Toperarekin, eta, karo, hasieran izututen nik, ez da izan bat urten ditu, nahi momentu enten ez nes goatzen zenbatekoa dan. Igual, kutsira subidea eta hor tarte gutxi bat, ez dakit, ez nes goatzen. Nire languzua hau lanean zean, kamagain atzean, Auriet López. Jo, ez dakit. Auriet musua. Naiz goatzen zutaz, baina... Eta nik ero sekretu bat nahi dizut esan. Zen, oain bera, azkeneko lana ETV-en, esan nire imagina, nire ahotsa baizik. Irutxulo jokoan, Luki dena egiten. Ahotsa jartzen nion, azeri txikitxo. Oso ezberdina. Oso ezberdina, bai. Nik bikoizketan egiten dut bestalde, eta oso, primera pasatzen. Eta nola irutxulo. Deitu zeatelako aurreko urtean, igual, abuztuan, duela urte bete orain justu. Eta komentatu zeaten kastin bat etxeko, eta horan kastinain, deitu taintzan ebarruan zaude. Eta hartu ninduten, eta barrura. Amaia huel. Amaia eta galarretarekin, bai, biopatera hor txurik. Amaia musua. Beste musutxo, fotolo bat Amaia. Eta antzerkian ere. Antzerkian ere, inibilita, bai. Komentatu da ez? Agoleo, gauza asko zen, antzerkian egia da gauza asko egin ditu dela. Ados teatroarekin egon naiz, nire lehendabiziko antzerki profesionala izan zen El Vendedor de Tiempo, antzerki musikal bat, nun hor, justu, hola, de cotilleo, kontatze izan. Hor izan zen, Carlos Engeman ere bikotea gana orain momentu honetan, han koinziditu genuen lehendabiziko lanean, elkarrekin. Bai, zen Carlos eta hori, aspaldi ezagutzen dugu elkar, duela 15 urte ezagutzen dugu elkar. Ia, gutxiratzen. Gehiago, bai, ni Carlos ezagutu nun, Goen kalean figurazioa egiten, bera
Bai. Carlos musua. Potolo bat maitia. Eta bikoizketan. Bikoizketan, bueno, a ber, bikoizketan gauza asko egin ditut. Izugarri pila. Urte asko dara matzat ere, bai, igual amaika bat urte ditut bikoizketa egiten. Ba, kontua izan zen, krisia dela eta ez dakitzen, bueno, nik balbemendi bukatu zenean, bikoizketako kurtso bat egin nuen binain, Kiko Jauregirekin batera eta Beñaz Jauregirekin batera, eta hantxe sartu nintzen, jolastera, zer dena. Han sartu nintzen, jarri nintzen eta azkenien asko gustatu zitzaidan da, profesional bezala sartu nintzen. Loinazek sartu zidan Pokemon. Gura garaia hartan Pokemon ari izan probatzen. Eta horra nintzen lanean eta gaur egun arte. Eta Pokemonez aparte pelikula edo... Pokemonez aparte dauzkeu, a ber... Doraemon, amaren egiten dut orain. Dolo jubilatu zen, bera lehen egiten zuen, Nobitaren amarena, eta jubilatu ostean, nik hartu nuen bere txanda. Eta hor txabaritza, gero, gauza asko daude, Voltronen ere, personaje fiko bat daukat, ez dakit izena, zen gauza asko egiten ditugu, orduan, ez da erresa izenez gogoratzen. Eta orain Home ere badago tartean, ETV3, eta horre protagonista tipena egiten dut. Eta zer gehiago, eski gauza pila bat... Ezuke, bakizu ezer, hainitzen gauza asko. Ondo, egiten ditu, abotista hutsa, galako, eta hori, orain daukagu aukera ikusteko dugu. Bai, noski, nigo asko dauzka. Hortxe dakazuela. Te doy hasta mis suspiros, pero no te vayas más. ¿Qué pasa, Rey? No podías aguantar más, ¿verdad? Pobrecito. ¿Aita? ¿Pero qué haces? Bueno, la verdad es que prefiero no saberlo. No, yo no bebe. Ira tiri, nik amaitu du nire txanda. Orduan atera patxarrori, irati. Ta, aita? Mandatu batzuk egitera joan da Donosti aldera. Itzulitakoan esaiozu berarekin hitz egin nahi dudala. Neure kontu, bai. Ertzaintza bidean da, oraintxe bertan hitz egin dut beraiekin. Jose, beraiek konponduko dute auzi hau. Hasieratik utzi bar genuen egin eskutan. Begira nola lugaren. Bai, baina berdin dio. Zer egiten dut nikan? No nahi duzun bezala, harinek izango da oraindik. Barkatu ezti, lan pila badut egiteko eta berandu nabil. Konponduko zirat jastekin? Bai, un lasai. ¡Qué lo de ver y yo! Es que estoy aprendiendo inglés. Imagínate que un día de estos a un productor de Hollywood le da por entrar por esa puerta. Zenegarrez, Ez? nik baietz esango nuke. Lehentxoago edo geroxoago gorkak min egingo zizula. Tira. Te regalo mi locura. Bueno, haintzat, hori ikusitzatuko hainbat komentatu ditugu saioetan. Gauza asko, bai? Barbemendiak kalenak Zema gauza. eta hori, nukoiz, petataura, baina zerpean daukazu, edo daukazu planik etorkizunerako. Etorkizunerako, orain daukat, 24ean, pelikula bat grabatu bat dugu bai, eta zer gehiago, urrian dauzkat bolo batzuk, antzerki musikal batenak, infantil txikientzako, kontu kantari, ditzen dena, eta hortxe, bidean, ateratzen denari baietz esaten hola, beso irekiekin, eta aurrera antzerkiarekin edo zein ateratzen den gauza guztiekin. Dena aurrerakao. Dena baietz. Ni holan heltzea eta ez badateratzea, muturra sartu behar. Muturra sartu behar eta ez badateratzen, igual guretzako ez denaren seinale. Eta gauza bat emango zaigu. Eta azken gauza
eta hori musika talde bat. Bai, egia da. Jeni dena dakizu, tia. Bueno, beso Bai, musika talde bat daukagu, Carlosekin batera ere bai, biak abesten, Black Gamba deitzen da musika taldea. Orain bigarren diska grabatu berri daukagu, elkarren, eta hortxe gabiltza, poliki, baina niretzat hori da ondo pasatzeko modu bat. Ia profesionalki lantzen musikalekin, eta egon garela, eta bikoizketan ere abestu egiten dut, beraz, ondo etorri zait, zen korotan eta teknika bokal, ikasketa asko eginak dauzka, eta tartean abestiarenak, abesteko. Ni kontzertu batera joan nahiko nuke. Bale, gauza bat egingo dugu, Eugeni. Zer? Nik abestatuko dizu. Bale. Ondo iruditzen zaizu? Oizo, no? Bai, gastropote egiten ditugu asko, bai. Osea, kari esatengo dizut, bale? Gonbidatuta zaude, eta zuek ere, gonbidatuta zaude. No. Eta zutea hintzen, mila, nola ez. Eskerrik asko, benetan, plazer handia izan da. Eta zuen, bestu ondio. Agur, beste bat arte!